Bueno, dakizuenez, gaurkoa da bigarren topaketa lauren artean, eta topaketa hauetan bezaldik bere komunidadea osatu nahi du. Gaur, 12 arte egongo gara hemen, gu ari gara baita ere esperimentatzen formatoekin, oso estuak eta oso exigenteak ari gara izaten bai kopuruarekin eta baita ere sozoa gelditzekin. Gure helburua da lehenengo argazkia eta foto finish berdinak izatea, beti da zer, baina maiorian bai. Eta baita ere, formatuekin esan dut, gaur 12 arte egongo gara hemen, eta zaituko gara hitz egiten. Lehenengo topaketa, gure ustez oso, eta ebaluazioaren arabera oso ondo joan zen, baina eskapen bat zegoen, igual pixka bat gehiago emateko, denbora gehiago emateko elkarrizketari, ezta? Orduan, gaur, zan dut, gure protagonista bezaldiren ikuspuntutik Euskal Herriko Unibertsitatea dela, baina beste bi protagonista ere egongo dira. Euskal Foru Aldundia eta Egiak Areaga Fundazioa, eta ikusiko duzue goizean zehar ere agertuko direla bai Gipuzkoako Foru Aldundia, Maiteren Painaren bitartez, eta Egiak Areaga Fundazioa Arantxa Mainditaren bitartez, hortik egongo da, bai. Hor dago. Bueno, nik bakarrik aipatu nahi dizuet esaldi batzuk edo ideia batzuk nolabait lehenengo topaketa eta bigarren lotzeko. Osa, nik guk bezaldin egin du erreflexio txiki bat, eta esan du, lehenengo gaur zer egin nahi dugu. Gaur nahi dugu lehenengo topaketan egon zinetenentzako interesgarria izatea hau, eta egon zinetenentzako baita ere interesgarria izan, hori da gure proposamena, gure ideia, ezta? Orduan, pentsatu dugu, idea batzuk bakarrik airean ustea, eta ja gero emango diot mikrofonoa Arantxari, eta ja berak eta emango du beste elkarrizketa guztiak. Lehenengo ideia da, agertu da, elkarrizketa batzuetan, bi hitz agertu dira. Politiken ebaluazioaren ekosistema, nolabait esaten aktore edo agente asko, eragile asko daude ekosistema horretan, eta politiken ebaluazioaren instituzionalizazioa. Orduan, nolabait, lehenengo ondorio edo erdi ondorio bat da, batak bestea behar du. Osea, ezin dugu instituzionalizatu ekosistema bat ez badago, eta ezin dugu ekosistema bat osatu instituzionalizaziorik ez badago. Orduan, ardatz bi behar dugu, instituzionalizazioa eta ekosistema zabal bat. Gero beste idea, ja hemen egon da, ezta? Gu bezaldin sartu gara, ez dugu topatu nolabait merkatu heldu bat politiken ebaluazioaren arloan. Ez gara llegatu eta esan dugu, zenbat entrepresa, zenbat profesional, zenbat eskaintza dago. Pentsatu esan dugu, behar dugula eskaintza gehiago. Eta horrek izan da, horrek bultzatu gaitu unibertsitatera joateko. Ze unibertsitatean, ez gara joan badaudelako profesional prestatuak. Joan gara, elkarrekin, jende gehiago ateratzeko eta jende gehiago batzeko esparru ezberdinetatik. Gero, Marc Balaguer lehenengo egunean ideia batetan, batzutan hitz egin zuen honetaz eta gogor esan zuen. Eskaintza eta eskaria. Hau da, berak beti ikusten du ebaluazioaren mundua zentzu horretan, oferta y demanda, eskaria eta eskaintza. Eta berak esan zuen, hori behar da, hori ez da bakarrik, ekosistema bat ez da bakarrik eskaria eta eskaintza, baina eskaria eta eskaintza eratu behar da, lortu behar dugu eskari bat. Nik esaten nuen Marc Balaguerri entzuten nionean, nik bezaldin sentitu nahi dut norbaitek behar eta eskatzen duela ebaluak eta orain ez dut sentitzen. Ez dut horren beste sentitzen, ez da? Gero, Eloisa del Pinok esan zuen nolabait lema bat, ez da?
gomendioak, ebaluazioaren gomendioak jarraitzeko edo esplikatzeko zergatik ez duzuen jarraitzen. No? Osea, bete behar horiz, ebaluazio bat baldin badago eta gomendio batzuk baldin badaude, politikariek ez daukate betetzeko edo egira eramateko bete beharra. Erabaki dezakete ezetz, baina hori erabakitzen badute, esplikatu behar dute zergatik ez dute jarraitzen ebaluazioak esaten duena. Gero nik idatzi dut hemen beste esaldi bat, instituzionalizatu egin behar da errutinan erori gabe. Batzutan, ebaluazioak instituzionalizatzen direnean, rutina bihurtzen dira. Paper batzuk bete, egun urtero eta motivaziorik gabe, eta orduan rutinizatzen da. Orduan, nola instituzionalizatu, rutinizatu barik, eta beste altik, nora profesionalizatu, inor baztertu barik. Osea, bai, ebaluazioa profesionalatu behar dugu, baina ezin du horrela jende kanpoan utzi, osea, inklusiboa izan behar du, parte hartzailea izan behar du, osea, profesionalizatzea eta inklusibitatea batera joan behar dira. Baita ere, gure ebaluazioak baztertutako pertsonen ahotsa ezagutu entzun eta entzunarazi behar du. Hau da, gure gizartean askoren ahotsa ikututa baldin badago, baztertuta baldin badago, ebaluazioak balio izan behar du ahots hori hobeto entzuteko. Ez dugu gaztirik komentatzeko Jose Ramonekin, baina normalean ondasunen teorian, ondasun ezberdinen teorian hitz egiten badugu, ondasun pribatuak merkatuetan saldu eta erosten dira, ezta? Eta ondasun publikoak estatuaren bidez hornitzen dira. Batzuek esaten dute beste ondasun mota badagoela, ondasun komunak, los bienes comunes, los comunes, eta bai esaldik eta bai Euskal Herriko Unibertsitateak pentsatzen du, hor badago esparru bat, ikertzeko eta ikusteko noraino joan daiteke, noraino izan daiteke interesgarria hori ulertzea. Esparru bat publikoa ez dela, baina ez dela merkatu pribatu normal bat, ez da? Eta bienes komunes izan daiteke edo ondasun komunak izan daiteke kontzeptu bat horretarako. Baita ere bezaldin, aipatu dut lehen, logika ezberdinak ustartu nahi dugu. Zeintzu dira, adibidez, orain mugitzen gaituen logika da elkarrizketa edo ezagutzari buruzko elkarrizketa inklusibo bat. Orain hitz egiten ari gara. Edo nork hitz egin dezake eta nahi dugu eratu nolabait elkarrizketa bat. Beste logika bada, esan duguna, merkatuarena. Eta merkatuan prezioa eta eskaintza eta lehen esan duguna, eta eskaria. Logika fomentoarena, legeak esaten du, bezaldik egin behar ditu ebaluazioak, kontratatu behar ditu, baina baita ere fomento egin behar du, sustapen egin behar du. Besteen egiten dutena egin behar du. Adibidez, guk komentatzen genuen unibertsitatearen kasuan, urte bakoitzean gure eskema aldatzen da. Diruaren aldetik eta baita ere zereginen aldetik. Eta guk dinamiko egin nahi dugu. Gero askotan esaten digute, zergatik egiten duzue bezaldi bakarrik enplegu eta gizarteratze politiketan eta beste Eusko Jaurlaritzako beste politikak zer. Eta guk esaten dugu, gure betebeharra esaten da, eskalagarriak izatea, beste arloetara inoiz joateko bala ez, eta konektagarriak izatea. Hori da guk egiten duguna esparru handiago hori zabaltzeko, ezta? Eta, ez dakite zeo zer nahi baduzu esan momentu honetan, hurrengo pausua izango da, arantxa etorriko da, Igorrekin eta Maiterekin.
eta nirekin. Nahi baduzu etorri. Hau izango da lehenengo elkarrizketa, ez da? Baina gauzak jartzen bitartean, norbaitek esanen zeo zer nahi baldiu esan, aukera daukazu, Zer egingo du? Nahi duzuneko. Ederto. Bueno, nire aurkezpena ikusi duzue, eta orain ikusiko duzue aurkezpen bat. Eta da, Arantzarena. Bueno, egun ondanoi eta eskerrik asko Besaldiri eta Fernandori gaurko gonbidapenagatik, porque guretzako, orea eta plazerra da benetan elkar ikaste prozesu hontan parte hartzea, ez? Fernandok proposatu zidanean hitz batzuk botatzea elkarrizketa hasi aurretik. Gogoratu nintzen, Eloisa del Pino irailak 18an aipatu zuen gai bat, eta niretzat oso egokia eta esango nuke igual ezinbestekoa dena plazaratzea, eta da zein izan den politika publikoen ebaluazioaren garapena. Nondik gatozen, non gauden, eta nora joan nahi dugun edo behar dugun ulertzeko beharrezkoa iruditu zitzaidan. Zer ikusia dauka pixka bat erretoreak leheno esan duen gai horrekin, ez? Gu ez gera konturatzen askotan, baina ebaluazioak gure bizitza osoa bustitzen du. Eta bustitzen du modu oso informalean, ez? Eta askotan horrela ulertzen dugu ebaluazioa. Eta falta zaigu orain, individualtasun hortatik kolektibotasunera pasatzea, informaltasun hortatik sistematizaziora eta estandarizazio horretara, ez? Eta nioen horregatik niri behintzat baliagarra zitzaidan, naiz eta seguro zuetako askok oso argi eta buruan duzuela, teoria eta akademiaren ikuspuntutik zein izan den politika publikoauen ebaluazioaren historia, ez? Eta nazioartean ezartzen da, edo adostasuna badago, 5 belaunaldi egon direla ebaluazioaren, politika publikoen ebaluazioaren inguruan. 50. hamarkadan, 50-60. hamarkadan, egiten dana da, hemen aipatu dan bezala, neurketa bat. Inporta duena dira alderdi kuantitatiboak. Ebaluatzailea pertsona neutro bada. Datuak hartzen ditu eta aztertzen du besterik gabe programen edo politiken helburu kuantitatiboak lortu diren edo ez diren. Hori zantzan pixkat ebaluazioaren jaiotzea edo sortzea. Bigarren aro bat edo bigarren belaunaldi batean neurtzeaz gain egiten da deskribatu. Eta hor ja hasten gara begiratzen pixkat, testu inguruari, prozesuari, eta hor ja ebaluatzaileak analista lan bat egiten du pixka bat. Eta hor ja ebaluazioak hasten dira aztertzen programa batzuk zergatik funtzionatzen duten, eta beste batzuk zergatik ez duten funtzionatzen. Hori litzateke beste bigarren pauso bat. Eta horrek irikitzen dibate, 3. neurketa eta deskribapenaz gain ja balorazio puntu bat sartu nahi danean. Eta hori gutxi gora bera nazioarte mailan ematen da 70, 80 hamarkadan. Estatuan eta gure EAen emango litzateke hor astapenak igual horazten dira, ordura arte ez dago apenas ebaluaziorik, baino leno Joserrak esan duen bezala benetako zabalkundea 80 eta 2000 hamarkadan ematen da. Baino 3. belaunaldi honetan, 3. aro honetan, ebaluazioak ja balorazio osagai oso fuertea du. Eta garrantzi asko ematen zaio eragile ezberdin bakoitzaren ikuspuntua jasotzeari. Eta hor noski, teknika kuantitatiboei, kualitatiboak ere gehitzen hasten dira. 4. belaunaldia deitzen zaiona, konstruktibista edo parte hartzailea, deitzen zaio, hemen leheno ere atera da gai hori, hasten da begiratzen ere inguruko eta bat zere pertsona onuradunei beraien iritzia jasotzen, eta ebaluazioa hemen partizipatiboa da, eta hemen ja ebaluatzailearen paperak pauso bat gehiago aurrera egiten du, eta bere lana askotan ulertzen da elkarrizketa eta adostasuna bilatu behar du. Baina ebaluazioaren prozesu guztietan, diseinuan, ebaluaketaren prozesuan bertan, eta gero oso importantea da, gero ebaluaketaren ondorioen zabaltzean eta gizarteratzean. Eta gaur egun, antza denez, gaude 5. belaunaldian, azkeneko belaunaldian, eta orain politika publikoen ebaluaketak bilatzen duena da gobernantzari begiratu eta ikaskuntzari. Ara pixka bat hemen egiten ari garena gaur, ez? Ebaluazioaren funtsa, momentu honetan, da gardentasuna, eta da ez bakarrik pertsona onuradunen parte hartzea, baizik eta gizartearen parte hartzea. Besteak beste, leheno ikusi,
gai askorengatik. Alde batetik, lehen ikusi dugun bezala, badiralako pertsona onuradunak izan beharko luketenak eta ez direnak, horregatik begiratu hartzaio gizarteari zabalago. Beste gai importante bat ere hau justifikatzen duena da legitimizazioa, politika publikoen legitimizazioa. Gaur egun, badakigu danok ze diskurso eta ze araz ikusten ari garen inguruan. Eta hitz potoloak badirudite ere, politika publikoen ebaluazioaren aro honetan, helburua da, evidenteena politika publikoak hobetzea, baino demokrazia bera ere sendotzea eta ez baian jartzea. Eta politika publikoen ebalokataren testu inguruan, esan bezala, orain gaude 5. belaunaldi hontan, ikaskuntzarako eta gobernantzaren hobekuntzarako aro honetan, eta gure inguruan, bai estatu mailan eta bai gure erkidegoan, 2022 urtean, ez dakiz zergatik, inflexio puntu bat bezala izan zen. Egon ziren 4 lege nagusi, naiz eta administrazio eta eskuduntza ezberdinetatik etorri, ezarri zituztenak politika publikoi begira, printzipio edo elementu amankomun batzuk, orain aipatuko ditugunak. Eta lege hauek izan ziren. Estatu mailan politika publikoen ebaluazioa instituzionalizatzeko legea, eta erkidegoan, zuk leheno aipatu duzuna, Fernando, Euskal Sektore Publikoaren legea, eta gure arloan, alde batetik diru-sarrera bermatzeko eta inklusiorako legea nola ez, eta naiz eta 2023koa izan zen, baino besaldiri eragiten dionez, Euskal Enpleguaren legea. Eta 4 lege hauek, esan bezala, badituzte politika publikoen ebaluazioari begira, elementu amankomun batzuk, gero ikusiko dugun bezala, besaldik bere barnean uztartu dituenak. Alde batetik, lege hauek esaten digute, politika publikoen ebaluazioak izan behar duela jarraitua, izan behar duela planifikatua, eta izan behar duela independientea. Hori oso importantea da. Leno, zuk egin dezun galderaren inguruan, zegako inpaktua zaratago zeri begiratu hartzaion, lege hauek esaten digute, betetze mailaren segimenduaz gain, leheno ikusi egun, ez da bakarrik neurtzea, edo deskribatzea zer egiten den, betetze mailaren segimendua zaratago, ebaluazioak begiratu behar diola inpaktuari, begiratu behar dio eraginkortasunari, begiratu behar dio efizientziari, eta begiratu behar dio kalitateari. Eta kalitateaz begiratzeaz gain, begiratu behar dio ere pertsona onuradunen gogo betetze mailari. Hori esaten digute arau hauek. Esaten digute ere, eta gure oso importantea da, ebaluazio egoki bat egin ahal izateko datuak izan behar dutela onak, kalitatezkoak eta eskuragarri izan behar dutela. Bestela ez dago ebaluazioa egiterik. Esaten digute ere, eta Fernandok esan dut, oso importantea da, ebaluazio bat egiten denean, hortik aterako diren emaitzek ondorio batzuk emango dizkigutela. Eta ondorio horiek gomendio bilakatu behar direla. Eta gomendio bilakatu behar dira, ebaluazioaren helburua delako politika publikoak hobetzea. Orduan, gomendio horiek izango dira administrazio eskudun bakoitzanentzako, eta administrazio horrek gomendio hauek jasotzen ditunean, bete egin behar ditu. Eta bete ezean, esplikatu beharko du zergatik ez dituen beteko eta noiz beteko dituen. Esaten ari geran abezela, lege hauek ere esaten digute, ebaluazioak bermatu behar duela politika publiko guztiak eraginkorrak direla, eta gizarte osoaren onurarako izango direla. Ez direla izango batzuen mesederako eta besteen kalterako. Gardentasun printzipioa ere, menatera da aurreko elkarrezketan, hori esaten digute ere arau hauek, emaitzak publikoak izan behar dirala, eta esaten dute zehazki, erakunde publiko guztiek beraien webgune edo sede elektronikoetan eskuragarri jarri behar dituztela ebaluaketa hauek. Eta azkenik, hau ere oso puntu importantea da, esaten dute administrazio eskudun bakoitzak ebaluazio hori behar adineko baliabideak jarriko dizkiotela. Eta nik uste dut, puntu guzti hauek, hobe ulertarazten digutela, besaldi nola sortu den, eta ze egitura eman zaion, eta ze besaldiren barruan ikusten ditugu urrezko printzipio hauek, ez? Instituzionalizazioa, zuk aipatu dezuna, erakunde publiko, espezializatu, eta independiente bat sortu da, inklusio eta politika hauen ebaluaketarako. Oso elementu importantea ere besaldi jasotzen duena da ebaluaketaren kultura sendotu egin behar dela. Eta hortarako arre ikusten da adibidez, metodologien estandarizazioa, profesionalen eta jente ezberdinen formakuntza,
ebaluazioa jarraitua eta planifikatua eta sistematizatua izatea, hor daude adibidez txostenak egin behar hori 2 eta 3 urtero. Eraginkortasuna, lehen aipatu duguna, bermatzea inklusio eta enplegu politikak jasangarriak dirala, eraginkorrak dirala eta onura sortzen dutela. Gardentasuna ardatz, hori ere jasotzen da, besaldiren izaeran, besaldik sortuko dituen prozesuak eta produktuak eta jakintza, leheno esan den bezala, transferentzia hori bermatu egin behar du besaldik, gobernantza irekia eta demokrazia leheno esan dugun bezala sendotuz. Legeak, arauak, besaldi sortzen duen arauak esaten du ere, Euskal Administrazio Publikoak nahiko baliabide material edo pertsonal hornitu beharko dizkiola, besaldiri, bere lana egin ahal izateko. Eta ekosistemaren gaia hartuz, eta honekin jabukatzen dut, besaldiren ADN-ean dago lankidetza komunitarioa. Ekosistema hori sendotzea, aliantza estrategikoak ezartzea, eta gizarte osoaren parte hartzean nolabait bideratzea. Eta azken puntu honek, nik uste dut, ematen diola testuingurua gaurko elkarrizketari, eta honek irekitzen dit niri atea, gaurko lehen elkarrizketarako. Horrekatu, Arantxa, eske falta zait zu aurkeztea. Venga. Ez eta berandu egitea, bueno, gainera esatea gure gai jartzailea zarela, hau da, izen hori eman diogu zure paperari, gai jartzailea. Bueno, Arantxa Mendieta dokumentazioan lizenziaduna da, SIS, Egiak Fundazioaren informazio eta ikerketa sozialeko zerbitzuko ezagutzaren kudeaketaren arduraduna da 1996tik. Ikertzaile gisa, politika publikoen plangintzan eta ebaluazioan espezializatu da, bai eta ebidentzien horrenitutako erabakiak hartzera bideratutako berrikuspen dokumentaltan ere. Lehen esan dizuedenaz, momentu honetan, bai Egiak Fundazioa eta Euskal Herriko Unibertsitatea dira nolabait gure laguntzaile nagusiak, ezta? Eta egia esan, nik organoaren titularra bezala, esan behar dut, gauza asko ez ditut egin. Eta bat izan da, harreman instituzionalak egitea, ezta? Eta orduan, eskertzen diot Maiteri, esatea, bera gurekin harreman jartzea, eta pentsatu dugu, bueno, naiz eta lehenengo, zuek badakizuen programaren zegoen hori, esan dugu, aprobetxatu dugu al vuelo, eta eskerrik Maiteri, dejarse engañar, manera. Eta ja, Arantzari. Vale. Bueno, Fernando, nik pelota bueltatuko dizut, eta nik zu aurkeztuko zaitut, porque ez dakit, soberan ezagutzen dezu edenok, eta ez nahi luzatuko, baina, gizarte hezitzailea zara, psikologian lizentziatua, soziologian doktorea, gizarte politiken sailburu orduia izan zinen Eusko Jaurlaritzan, eta, dozenaka artikulu dauzkazu gizarte komunitatearen eta inklusioaren inguruan, voluntarioa, aktivista, langilea, eta gaur egun besaldiren titularra. Maite ere danok ezagutzen duzu, baina tokatzen zait danak aurkeztea eta protokoloa segituko dut. Zuzenbidean lizentziatua, lanbide abokatua, ibilbide bizitza politikoa uztartu duzu gizarte zerbitzuen lanbideekin, eta 2015tik Gipuzkoako Foru Aldundian gizarte politiken zerikusia izan duen departamentuaren buru izan zera. Eta Igor Aedozu, zientzia politikoetan doktorea zera, eta EH barruan gaur egun bai irakaskuntzan eta bai ikerkuntzan ardura ezberdinak dituzu, eta EH guneko zuzendaria zara momentu honetan, eta dozenak artikulu argitaratu dituzu, batez ere partaidetza eta ekintza komunitarioaren inguruan. Bueno, publikoak orain asmoazan galderak egitea, bai Maite, bai Fernando eta bai Igorri, edozein momentutan norbait galdera bat baldin bauka, uste asmoa hori dela, jendea hitz egiten ari dan bitartean ez, baina tarte batean eta bestean, lasai eskua altxasan, eta ez dugula itxoin behar elkarrizketa bukatu arte, jendea galderak egin ahal izateko. Konektatuta daudenei, eta... baitare, eta konektatuta zaudetena, ez dakizati bidatu duten zerura, por la nube, baina... Bidaliko dute
Mezuak. Txate, bueno, badago txat bat. Txartelak etorriko zaizkiz. Bale, oso ondo. Bale, mila esker. Bueno, zikloaren helburua danoak egun bezala da politika publikoen ebaluazioa, beraz elkarrizketaren bi ardatzak hauek izango dira, alde batetik politika publikoa eta bestetik ebaluazioa. Igor, zu H-guneko zuzendariaz gain, politologoa zara, beraz zuretzako galdera hola obioena eta argiena litzateke zer da politika eta zer da publikoa. Bale, ikuspegi abstrakto eta metaforiko batetik zintzilikatuko naiz, baina gero lurraldera eramango dut, eta ez zuzen ere politika eta publikoa uztartzen den politika publikoa batean kokatuko dut abstrakziotik datorrena. Aristotelesek esaten zuen gu gizakiok zon politikom ginela, animali politikoa. Eta nik beti esaten dut egia da. Eta hori nondik dator, metafora bat hartuta jainkoak ez garelako. Esaten dute paradisutik bota gintuela, eta paradisuan ez egonda, politikoa behar dugu. Metaforak edo esaten du jakintzaren zagarra jan genuela. Eta jakintzaren zagarra jan ostean, desioa agertu zen. Hori oso polita erakusten du esate baterako Nikaraguako poeta den Gioconda Belli, El paraíso en la palma de tu mano, horretan, ez da? Orduan, desioa sortu zenean, ze ondo, ez da? Ze txarra desiori gabeko gizarte bat. Baina, klaro, desio infinituak baldin baditugu, baina gure bizitza mugagabea baldin bada eta errekursoak mugagabeak baldin badira, ze gaizki, ez da? Orduan joan ginen, bizitzaren zagarra jatera, baina jainkoak, esan zuen, nik ez dut konferentziarik nahi. Orduan, ez zigun usten eta paradisutik bota gintuen. Orduan, desio infinituak, baina errekurtso mugatuak. Eta hortik zer sortzen da? Gatazka. Sortuko da gatazka eta sortuko da desberdintasuna. Gatazka eta desberdintasuna aurre egiteko baliabideak partikular asko badaude. Ni Errekaldekoa naiz. Eta Errekalden nitzikian nintzenean ikasteko akademia pribatu anitz zeunden. Zergaitik, dirua baldin bazeukan norbaitek, bere seme-alabak akademia pribatura eramaten zuen, batez ere eskola publikorik ez egoelako. Orduan, karo, irtenbide pribatu asko egon daitezke, baina bakarrik errekurtso pribatu dituztenentzat. Eta han agertuko da politika. Politika da arazo ikuspegi pribatu batetik irtenbide publiko batera eramaten gaituen baliabide bakarra. Beraz, politika da gatazkak konpontzeko, desberdintasuna konpontzeko dugun bide amankomun bakarra. Eta gainera, ez bakarrik hori, baizik eta sortuko dituela erantzun eta bete behar amankomunak. Bete behar ditugunak derrigorrez. Ze politika ez da borondate bat. Politika da derrigortasun amankomun bide bakar bat. Horrezegatik politikak behar du publikoa. Ez zinezkoa da behartzea ikuspegi publiko eta amankomun bat ez badago. Publikoa zer da? Publikoa da gu batean lotzen gaituen zarea edo trama. Amankomunaren trama. Publikoa da zare amankomun bat. Orduan, politika publikoaz hitz egiten dugunean edo ekipamentu publikoaz hitz egiten dugunean edo esparru publikoaz hitz egiten dugunean, publikoa ez da adjetibo bat, baizik eta sustantibo bat. Sustantibo bat zergaitik, publiko horrek gu bat sortu behar duelako. Orduan, politika publikoaren helburua da nitik gurera pasatzeko prozesua. Bakarrik gu bat baldin badago, gu horrek eramango gaituelako onartzeko politikaren planteamendua edo beharra. Eta zare amankomun
sortze prozesu horretan, ez da bakarrik nitik gura pasatzea, baizik eta onartzea besteen beste legitimo bezala. Eta zer esan nahi du horrek, eta erderaz azalduko dut, zori Maturanak aipatzen zuen, aceptar lo otro como legitimo otro, besteak beste legitimo bezala ulertu. Eta beste hori, izan behar da gizartean dagoena, askotan izkututa dagoena, askotan ikusten ez dena. Eta hori guztiz lotuta dago enpleguarekin eta inklusio politiko horrekin. Ze askotan inklusioa da beste legitimo bezala onartzen ez dena. Beste legitimo bezala agertzen ez dena. Orduan kalean, eta bukatuko dut, ekipamentuetan eta politikoetan eta politika publikoetan ebaluaketarako gako normatiboa izan beharko da ze punturaino politikak nitik gurera pasatzen gaituen, eta gu prozesu horretan agertzen ez diren beste horiek legitimo bezala agertarazten dugun. Jo, Fernando, bain zuri tokatzen zaizu. Bueno, Igorrek zehaztu digu politika publikoen esparru horrek zer izan behar duen, eta nora begiratu, Besaldiren kasuan esparru askoz mugatuagoa dago, enplegu eta inklusoaren, Igorrek ja pixkat horrera eraman gaitu. Esplikatu iguzu pixkat nola egituratzen dan departamentu eskuduntza eta erakunde ezberdinen artean gizarteratze inklusio eta enplegu horiek, politika horiek nola egituratzen diran erkidegoan. Begira, ni Madrilera soazenean, hegazkinez baldin basoaz, eta aeroportuan metro hartzen baduzu normalean, nuevos ministerios deitzen den geltoki batera joaten zara ez da. Eta behin ninengoen nire maizuarekin, nire maizua da Demetrio Casado, ministerio guztietan egon den lagun bat, eta ni nintzen, pues, como el pequeño saltamontes, no? Eta zaten nion, eta maizua zergatik dira ministerio berriak. Eta, bueno, ulertu niona izan zen, oso esaldi zen, ez da? Ministerio berriak daude, ministerio zaharrak zeudetelako, ez da? Ez da oso zaila. Eta nire ustez, ideia hori, nola estatuak lehen egiten ez zituen gauzak, orain egiten ditu, hau da, esparru berriak ikusten du politika publikoa egiteko moduan, evoluzio hori ikusten da baita ere ikusten nola ulertzen diren ondasun horiek, ez da? Orain oso ejemplo interesgarria daukagu estatu batuetan, zeren eta atzera joan gara. Orain berriro da gerraren ministerioa. Orduan, zer esan nahi du? Eduki dugun evoluzioa ondasun abstraktoak aipatzen politiko publikoak egituratzeko, berdintasuna, osasuna, gizarteratzea, inklusioa, ondasunak dira, gauza onak dira, eta nahiko abstraktoak dira. Beste gauza batzuk onak dira, eta ez hain abstraktoa, vivienda, etxe bizitza, hori ez da hain abstraktoa. Baina, adibidez, ni behin joan nintzen Republika Dominikanara ebaluazio bat egiteko alfabetizazio kanpaina batetan. Egin da zuten alfabetizazio kanpaina bat, 1.000.000 pertsona alfabetizatu zuten, eta nire buruari galdetzen dio, nahi ba, zergatik Euskadin ez dago alfabetizazio kanpaina? Noski, jendeak eskolara doa eta hor alfabetizatzen da. Ez da ikusten alfabetizazioa esparru berezi bat bezala, baina hor bai, Republika Dominikanoan, alfabetizazioa zen gaia, ez da? Orduan, egia esan, nola esan dudan moduan, ematen du evoluzio bat dagoela ondasunak aipatzen ditugulako politikak eratzeko, eta baita ere abstraktuak direlako.
esan nahi dut, zer da osasun sailaren zeregina, osasuna, ez da gaixotasuna. Adibidez, gure gizarte zerbitzuen evoluzio bat, baita ere egon da, segurazki Maiteren departamentuan, orain departamentuaren izenean dago zainketa. Baina hasieran zen menpekotasuna. Osea, kontzeptua zen, hasiera batetan, ni gogoratzen dut, etorri nintzen 1986an, etorri nintzen Ekuadorretik, eta ezin nintzen entzuten, dependentzia, menpekotasuna berria zen niretzat. Ez errealitatea, baina bai izena, ez da? Orduan, gauzak nolabait negatiboak, gaixotasuna eta konkretuak, eta gauza abstraktuak eta onak, berdintasuna bezala, ez da? Eta zer da berdintasun politika bat? Ikusten dakigunez, da oso zeharkatuta dagoen politika bat beste departamentuekin eta oso transversala dena, ez da? Aipatuko dut bakarrik gauzatxo pare bat enpleguari buruz eta gizarteratzeari buruz edo inklusioari buruz. Horiek bai dira bezaldi tokatzen zaizkion politikak. Nik beti Alfonsorekin askotan komentatu dugu, ez da? Enpleguaren paradoja. Badago gauza bat, enplegu departamentuak, enplegu zerbitzuak, egin ez dezakena, eta da, enplegua ematea. Zeren eta enplegua beti izango da, beste prozeso batzuetatik dator, beste nolabait efekto bat, efekto kolateral bat izango da. Esan nahi dut, lanbideko jendeak egingo balu, enpleguak sortzea takito, esango genuke ez hori ez da zuen zeregina. Zuen zeregina da formazioa, zuen zeregina da intermediazioa, zuen zeregina da beste gauzak egitea, eta beti beneteko enplegua sortu behar da nolabait ekonomiaren jokutatik, ez da? Orduan, nolabait paradoja bat dago, ez da? Izendatzen dugu enplegua politikaren helburu bezala, baina ez dugu helburu hori nolabait zuzenki lortu. Eta gizarteratzen, nik beti, ez dakit, adibide bat jartzen dut, eta igual entzun didazue hau esaten, ez da? Komentatu dudanez, egon nintzen 4 urte kanpoan bizitzen, eta nik gogoratzen dut, ailegatu nintzenean, aireportuan zegoen nire familia eta nire lagunak, nire komunitatea. Eta noski, 4 urte kanpoan bizi ondoren, sentitzeko gizartearen barruan, sentitzeko gizarteratua, inklusio baten benpean, oso importantea ziren, aireportuan zeudenak. Nire familia, nire lagunak, eta bar. Baina gero, nik etxera ailegatu nintzenean, eskerrak kanpora joan baino erinago, etxea eskatut erositea neukan, hori nire alabentzat eta bere edadeko entzat ezinezkoa da, ulertu nola lortzen zen, orain dela 30 urte, hain laizzer, beraien ustez, etxe bat erosi, baina etxea geneukan. Baina zer egin nuen ailegatu nintzenean, joan nintzen osasun zentrora, eta galdetu nuen zein zen nire alaben pediatra. Joan nintzen eskolara, Txuriko eskolara, eta sartu nintzen nire alabak, eta esan zidaten, nola zu egon zara kanpoan, eta dirurik, ez daukazu IRPF-en deklarazioa, beka bat izango duzu. Eta joan nintzen INEMera, eta esan zidaten, emigrante retornado, daukazu prestazio bat, urtebete eta ardirako, nolabait berriro martxa jartzen zarenean. Orduan zan nuen, nor egon zen nire gizarteratze, nor lagundu zidan. Nik beti esaten dut, inglesez esaten den street level bureaucrats.
kale mailako langileak, kale mailako profesionalak, maizu maistrak, osagileak, inemeko ardura orientatzaileak, esan nahi dut, jende hori eman zidan bultzada bat, eta, bueno, urte batzuk pasatu ondoren, nila jarraitu nuen aurreko bizitzen, baina nola 4 urte kanpoan egon nintzen, ez eta momentu oso berezian, da llegatzen nintzen, arrisku bat neukan gizartetik kanpora geltzeko, hori izan zen niretzat, gizarteratze prozesua babestu zuten txarea. Eskerrik asko, Fernando. Maite, Fernando keman digu pixkat Euskal Administrazio Publikotik ikuspegi orokorrago hori, zuek lurralde mailatik, Gipuzkoar ikuspegitik, nola ikusten duzue enplegu eta inklusio politika hauen erakunde arteko harreman hau edo antolatzea hau? Bai, bueno, pare bat gauza hasi aurretik, zorionak, halako jardunaldi bat antolatzeagatik, eta esan behar dut, lekua ikusi dudanean, ze uste nun beko solaioan zala, pentsatu dut, joño, Fernando, ze ausarta. Ze lekuak eskaintzen du, ez? Aitzaki galanta, despistatzeko. Esan behar dut, oso interesgarria izan dela, oain arte eduki dugun edukia eta lortu dut, ze pentsatu dut, esfortzu egin behar dut. Ez da behar izan, ze oso interesgarria. Eta gero, engainatuta ez naiz etorri, baina aitortu behar dut, ez dudala prestatu hola diskurtso bat, beraz, nire burutazioak eta impresioak partekatzeko moduan nago eta egingo dut, ez? Oso interesgarria iruditu zait eta nire parte hartzean zehar aipamen asko egingo ditut, ze politika publikoa hitz egiten degunean ez gara hitz egiten bakarrikari, ez? Zer egiten ari garenez, ez? Baizik eta nola egiten ari garen horrek ere garrantzi handia du, ze eragina du ere, ez? Gero emaitzan. Inklusioa eta nola bizi izan dugu guk. 2015 urtean, inklusio plan bat martxan jartzen ari ginenean, hainbat gauza argi genitun. Ez gure targeta, bakizut zein den, ez, bazterketa egoeran dauden pertsonak eta arriskuan daudenak ere, ez. Orduan, guretzako premisa bezala zan, enplegua zala, tresna oso garrantzitsua inklusioa lortzeko, ez bakarra. Eta hori aipatu behar da, ez? Garai hortan, 2015 urtean, ez da gaur egun ere, baina bai zan tresna garrantzitsua. Beste, bigarren premisa zan, guk ez genuen egin behar, ez, zuk aipatu dezun hori, ez, enplegua sortu edo interkonexioa hori egin bakarrik. Guretzako oso garrantzitsua zen, konexio prozesu hortan laguntza, babesa eta akonpainamentua ematea, ez? Hori ezinbestekoa zen. Eta hirugarren kontua, eta agian nik baino beto hitz egin dezaketen pertsona asko daude hemen gela hontan, ez? Lankideak, baina oso garrantzitsua zen nola egin hori. Ze argi genuen guk bakarrik gurearekin ulertzeko ezin genula egin. Orduan, lurralde osoa egon behar zala partekatzen helburu hori. Hildo hortatikan abian jarri genuen elkarrekin estrategia eta eraman genuen proiektu estrategikora. Horrekin zer lortu genuen? Promozio ekonomikoko departamentua bete-betian sartzea hor eta helburua, proiektua eta lana partekatu izatea. Nik
uste dut lortu genula, bagian oihartzun txikiarekin, baina nolabait lurralde osoa egotea hartan bideratuta. Jose Ramon egon da lehen, ez? Eta unibertsitateek ere parte hartu zuten proiektu horrekin. Eta nik uste dut hori da guretzako ezinbestekoa, ez? Ez gu bakarrik, baizik eta denen artean abian jarri genuen inklusiorako plan hori martxan jartzea. Eskerrik asko, Maite. Galderaren bat norbaitek, edo burutazioaren bat, galdera ezpada ere? Ez. Bueno, esan bezala, politika publikoen inguruan hitz egin ondoren, orain ebaluaketari sarrera emango diogu, ebaluaketaren gaia aztertzen hasiko gara. Nik uste dut, ebaluaketa hitz egiten dugun foro edo talde askotan, oso maiz, ateratzen da eztabaida funtsezko bat. Eta da, zer dan ebaluaketa, ez? Berriro ere Eloisa del Pino aipatu, irailak 18an, Mark Balaguerrerekin izan zuen elkarrizketa, asko ikusiko zenuten, behaien artean atera zen gai hori, eta biek oso ikuspegia amankomuna zeukaten, ez dizuet spoilerra ingo, da inpaktua ezin dela izan neurketa modu bakarra. Eta zuen iritzia jakin nahiko nuke justamente honen inguruan. Berriz ere Igor zurekin hasiko naiz. Zer da zuretzat ebaluaketa? Noiz hasten da, zeintzu dira bere mugak, zeintzu dira bere helburuak, eta ja gerezia jartzeko pastelaren gainean, unibertsitatearen papera ebaluaketa honetan? Nik pentsatzen dut, lehen aipatu ditut gauza oso abstraktuak eta baita ere fokoak, baina nik uste dut horrela direla fokoak. Azken finean, politika publiko askotan badago bide bat, eta da gatazkak eta desberdintasunak konpontzea, beste kasu batzuetan beste bide bat, komunitatea egitea, baina horizonte izango litzateke alden neurrian, politika publikoak planteatzen dugun einean, ze punturaino lortu aldugu bietan egotea. Batez ere momentu honetan eta kontestu honetan amankomuna galtzen den einean, populismoa sortzen da, eta demokraziaren zorua apurtzen delako. Ordan, egia da, berdintasunaren edo gatazka konpontzeko bidea oso potentea da, baina beti iparorratza bezala izan beharko genuke, honekin batera baita ere amankomuna lortzea. Amankomuna ez da magiarekin sortzen. Errepideak ez dira magiarekin sortzen, eta errepideak gizarteak lotzen dituzte, baina trama komunitarioa ez da magiarekin egiten. Eta beharrezkoak dira estrategiak, dirua, eta baita ere politika publikoak. Ebaluaketa. Nik esango dut, ebaluaketa ez da izan behar momentu bat. Ebaluaketa izan behar dela prozesu bat. Baina gogoratzen badut noiz hasi nintzen nik ikerketa ekintza prozesu parte hartzaileak egiten, esango nuke ebaluaketa batez ere izan behar dela abiapuntu bat. Gogoratzen dut, eta ez doit inoiz ahaztuko, prozesu parte hartzaile bat, gure lehenengo prozesu parte hartzaile hori martxan jarri genuenean, orain dela ia 25 urte, lehenengo galdera zen, zergaitik gaude hemen. Talde bezala, zergaitik gaude hemen. Eta lankide batek esan zuen, legitimoa da hemen egotea dirua lortzeko. Legitimoa da hemen egotea prestigioa lortzeko. Legitimoa da hemen egotea ez daukazula beste gauza bat egiteko. Baina maigainean jar dezagun, denok jakin dezagun, zergaitik gauden hemen. Eta behin eta berriro etortzen zait burura liburu bat, El Diablo en la Ciudad. Luc Wacant, Bordieko disipulo batek egin zuena. Eta bera galdetu zen, zer da underclass? Eta zer da underclass jakiteko joan zen gimnasio batera. Egon zen 4 urte bozeo egiten. Eta 4 urte pasa ostean, esan zuen, underclass existitzen ez den hitz bat da.
Ez da existitzen underclass. Eta baina zergaitik dago mundu osoa estatu batuetan underclassi buruz hitz egiten. Oso interes potenteak dagoelako horri buruz hitz egiteko. Eta irudi bat sortzeko, bi iruditan kokatzen dena. Emakume beltz bat ume askorekin, estatuaren tititik bizitzen dena, eta gizon beltz bat, kaiejoi batean izkututa zu bortatzeko prest dagoena. Existitzen ez diren bi metafora horiek, garai honetako bi politika oso potente bideratu zituzten. Reagan garaiko zerbitzu sozialen kontrako politika, emakume beltz horrekin bukatu behar dugu, eta sekuritateen politika eta polizia gizartean gizon beltz horrekin bukatu behar dugu. Beraz, abia puntua, zergaitik gaudemen, eta hori, Lukuakan izan zuen, hori akademiak ere sortu du. Ez dut uste dena horrela izan behar, baina abia puntua, ebaluaketara abia puntua izan behar da, zergaitik ebaluatzen dugu, zertarako ebaluatzen dugu, nondik abiatzen gara. Eta hortik abiatuta prozesu bat. Eta prozesu hori nola? Nik beti esaten dut infernuko auspuaren metafora, ireki eta itzi. Musika ateratzeko haizea hartu behar dugu. Orduan, ebaluaketa izan behar da, lehenik eta behin, irekitze prozesu bat. Zenolako irekitze prozesu bat? Norekin ebaluatu, zen eragileekin ebaluatu, bezaldi, unibertsitatea, fundazioak, eragileak, eta abar. Ireki baita ere ikuspegi disiplinario batetik, zenolako ikuspuntuak kontuan hartuko ditugu, zuzenbidea, estatistika, soziologia, ikuspegi feminista, parte hartzaileen ikuspegia, eta baita ere irekitze metodologiko bat. Elementu kuantitatiboak, datu hotzak, elementu kualitatiboak, diskurtsoak, ikerketa ekintza parte hartzailea, begirada feminista. Orduan, irekitze prozesu horretan, ez da bakarrik hori, baizik eta norekin kontuan hartu, ausentziak, afinitateak, gu horretan daudenak, enpleguko politikak egin nahi dituztenak, baina baita ere gizarteratzeko politikak egin nahi dituztenak, baina baita ere horren kontra dauden diskurtsoak, Eloisa del Pinok aipatu zuen, ez egiteko haien gusturako politikak, baizik eta ulertzeko haien diskurtsoak eta buelta emateko diskurtsoariek. Eta gero itzi, izteko prozesuak, ireki eta itzi. Eta izteko prozesu horretarako beharrezkoak dira talde multidisciplinarioak, beharrezkoak dira lankidetzazko dinamikak, beharrezkoak dira metodologiak, baita ere, eta beharrezkoak dira baita ere materialak, dokumentuak, eta baita ere prozesu honetan sortuko diren evidentzien metaanaliziak egiteko esparruak. Eta nik esango nuke, zentzu horretan, unibertsitatea paper oso potente bat jokatu alduela dinamika horretan, irekitzeko bide asko ditugulako unibertsitatean, baita ere unibertsitateak beste eragilekin batera, izte prozesu horretan gauza asko ere alditu. Nik ez dut uste izte prozesu horretan eragile bakar bat egon behar denik, baizik eta agian gidaritza politiko bat, hemen dagoena, eta gero gidaritza politiko horren menpean, irekitze prozesu horretan batu diren eragilen askoren itzierako konfidantza, metodologiak eta esparruak. Ikuspegi prozesual batean. Osanda, eskarrik asko. Maite, orain zuri umbralek zioen bezala zure liburua hitz egiteko eskatuko dizut, porque Gipuzkoako Foru Aldundian ebaluaketaz bai, baino batez ere uste dut kalitatearen inguruan lan asko egiten ari zeratela, eta ikusi dugun bezala 5. belaunaldi edo aro horretan, eta ebaluazio lege kala diote. Ebaluazioak ere kalitateari begiratu behar diola. Kontatuko diguzun mesedez zelan egiten ari zaten departamentotik? Aipatu dezun, lusatu diozu galdera igorri noiz hasi behar dugun, hasi aurretik. Hasi aurretik ja, buruan eduki behar dugu, ebaluazioen behar degula, erakusleak landuta egon behar diala, eta hasi aurretik, ez? Eta nire liburura bultatu. Nik uste dut hemen kultura zabaldu behar degula, eta zuri aitzean lehen,
burura etorri zait duela 20 piko bat urte, Errenteriako gizarte zerbitzuko zinegotzian nintzala, eta han, bilera batian, lorpen bezala, aipatu zuten, ez, 13 urte, garai hartan jarraian eman zutela laguntza, apoioa, ez, familia bati. Eta, ni momentu hartan nire buruan zerbait klik intzun. Eta familia bati 13 urte laguntza bera, programa bera, eta galdetu, eta emaitza, hor dago. Umia, etxian dago, eta ze lortu dugu horrekin, ez? Netzako hori oso argigarria izan zen, eta ez nun bilatu erantzuna. Ze nik uste nun gari hartan ni lekuz kanpo nengola, ez? Kontestu hortan. Gero ikusten badegu, ez? Nola dagoen zabalduta, ez? Gizarte zerbitzuetan gero eta diru gehiago inbertitzen badegu, gero eta hobeto. Eta bai, eta ez. Gizarte, aldundiko aurrekontu erdia gure arlotik kudeatzen da. Eta ona da, bai, eta ez. Orduan, ze eragina lortzen degun, martxan jartzen degun, zerbitzu eta programa guztiekin. Ze Igorrek zioen bezala, baliabideak mugatuak dira. Eta hori ere kontuan eduki behar dugu. Horregatik, esaten dut, hasieratik, hasi aurretik, hortan jarri behar degula, ez? Pasaden legealdian, etorkizuna eraiki zen programan, think tank bat jarri zen, eta han bildu ginen, jarraitzen dugu talde berarekin, baina izen ezberdin batekin, ez? Baina han jarri zen martxan eragileen parte hartzearekin eta instituzio erakundeen parte hartzearekin ere, think tank bat, etorkizuneko gizarte politikak diseinatzeko. Eta oso argi azaldu zen garai hartan, ebaluazioa zala funtsezkoa. Oso ohikoa da, ebaluazioaren kultura ezartzea enpresa munduan baina gizarte politikan ez. Behar hori ikusi genuen, eta niretzako izan, kriston oparia. Ze duela 20 piko urte ikusi nuna erekin lotzen badegu, eragileak think tank bat hola zuzenean apostua egitea, valorazioaren kultura implantatzea Gipuzkoan zan opari bat. Erakusleak landu zituen, zaiena, ze, klaro, zen neurtzen dugu. Ebaluazioarekin zen neurtzen dugu. Bakarrik kuantitatiboki, zenbat inbertitzen dugun, jakin nahi dugu ze inpaktua duen zerbitzu bakoitzak erabiltzaileen bizikalitatean. Eta hori zaila da. Eta hori egin behar dugu lehen mailako gizarte zerbitzuetan, bigarren mailako gizarte zerbitzuetan, eta kultura sustatu behar dugu, ze egia da, ez dago merkaturik, ez dago formakuntzarik, ez dago kulturarik. Gizarte, hori da nire ikuspuntua, asko landu behar dugu, hori dana martxan jartzeko. Eta ez badegu eukitzen kultura hori, ez dugu lurralde bezala aurrera ingo. Eta ez badegu kultura hori implementatzen bai erakundeetan, baina baita hirugarren sektoreko entitateetan eta enpresetan ere,
ez dugu lortuko eraginkorrak izatea eta politika publikoak aurrera eramatea, baina, ateatzen zait fundamentoz, baina ez da fundamentoz ez da hitza, baina, bueno, ez, gauza zehatz batetaz oinarrituta. Ze hurrengo galdera da hori, eta zertarako. Eta zertarako, ez? Lurraldetako hainbat eredu haustartu dugu eta martxan jarriko dugu ebaluaziorako agentzia bat, hori dana neurtzeko. Batez ere, arreta jarriz kalitatean, bizitzaren kalitatean. Baina gero, neurriak hartzeko. Eta ezin badia hartu, adostu, zergatik ez, eta noiz, ez? Netzako hori oso importantea da. Eta lehen ez dute Andonik hartu du hitza, behartuta, oso ondo, nik ez dut esan, baina zu galdetu duzu, kasualitate zala, ez? EH-un zuekin egotia eta nik hola indet buruarekin eta ze, hemen kultura badakagu Gipuzkoan, ez? Proiektu piloto batzuk martxan jartzea, esperimentazioa bultzatzea eta ebaluatzea, ez? Ebaluazioaren kultura hori sustatu nahian. Eta EH-urekin harreman estua dakago. Gurekin daude, proiektu piloto asko ebaluatzen. Eta horregatik diot, ez dala kasualitatea. Eta lurralde bezala, eta gora juten badegu, herri bezala, ebaluazioaren kultura bultzatu nahi badegu, denen implikazioa behar dugu. Ez dakite... Bai, esan dezun adibide hori adibidez, adierazleak ezartzearena, kalitateari begira eta hori ezinbestekoa da, ze bestela ebaluatzaileak ez du eukiko zearitik tira egin, oso zaila izango da. Eta horren arira, Fernando, bai. Lortzen badugu nire txanda nolabait pasatzea, zeianik asko hitz egin dut eta nik behar dut, entzutea ez da, berren animatzen dut jendea. Norbaitek galderaren bat badu, bestela nik botako nioke norbaitei zuen ikuspuntutik hitz egindan guztiaren arira ze erronka nagusi esango zenukete. Daudela politika publikoak egoki ebaluatzeko gaur egun. Edo ze akats nagusi ikusten dizkiozue, edo baikor jarrita ze lorpen ikusi dituzue azkeneko urtetan politika publikoen ebaluazioan. Pentsa ezazue egia esan, beste batek ezin dezakeen, Fernando, ez egon unibertsitatearekin, ez egin topaketak, ebaluatu. Zu egon behar zara, hor ebaluatzen. Orduan, bide hau, unibertsitatearen bidez eta elkar izketaren bidez, hori nolabait osatu nahi dugu, edo baloratu nahi dugu, edo egia bihurtu nahi dugu. Nik uste dut, Bai. Zuk lehen aipatu duzu, ez? Ekosistemak edo instituzionalizazioa, zein bata bestearen kontra edo ez. Nik uste dut, trebatu behar degula, ez? Sentsibilizazioa bultzatu behar degula, denok partekatzeko horren atzetikan ekosistemak etorrikoia, eta ekosistemak sortuta baldin badaude, erabiltzen baldin baditugu, kaso de éxito horiek ez, ondo aprobetxatzeko, instituzionalizazioa. Denak dia beharrezkoak, baina bakarrik instituzionalizazioa bilatzen badegu, nik uste dut arriskua dakagula, agian oker nago, baina enquedarse de una evaluación como de escaparate. Betetzen dut, ez? Derrigorrezkoa dalako, baina horrek ez daka ondoriorik. Eta bilatu behar deguna da, justo, erakargarria izatea eta ondorioak ukitzea eta politika publikoak martxan jartzeko orduan ebaluaziotik abiatzea.
formakuntza bultzatu behar dugu, Bai. ez? Bai. Eta ebaluazioak hasieratik egon behar du, orain hain modan dagoen teoria del cambio eta horrelako gauzak gauzatzeko, zuk hasieratik oso argi ezarri barrezu, zer lortu nahi dezun, ze baliabide jarriko dituzun, eta zein dan zure helburu zehatza. Informazio sistemari gabe ere oso zaila da ikustea, egoerak nola egiten duten aurrera, hori ere aurre ikusita dago martxan jartzea informazio sistemak, baina hori ere lortzen dan. Eta gero ausartak Eta baliabideak jartzea, lenguan ere hori garrantzitsua, komentatzen genuen, ez? Hori nik hasi gerago ikusten pixkat, ebaluazioak ez dira tramite gutx bat. Badago interes bat, esperimentatzen da neinean, badago interes bat ere gero ikusteko zer pasa behar duen, esperimentazio hortatik funtsesko zerbait edo sistemaren barruan txertatuko den zerbait pasatzen, baina baliabidea jarri bartzaizkio ebaluazioari bestela ez dago egiterik. Bai, Andonek. Bueno, nitzako hitz egiten hau zareten ainean, ez? Ebaluazioa noan irudikatzen gorputz bat, ez? Giza gorputz batek funtzionatzeko deukan moduakin, baina erronka batzuekin, saietuko naz azaltzen. Gorputzak azkenan, bihotzak bera deukun funtzioa da diestole eta sistole dela gorputzan zehar odola banatzen dau, eta odola barnebiltzen dau, ez? Lehenik horrek egitean metafora horrekin da apertura, izierre, ez? Konvergentzia eta logika hortan, irekiera eta itxiera logika hortan. Eta gorputzak bere baitan etengabe du ebaluatzen sistema horren bitartez. Ikusten badu zauri bat deukala oinean, ez? Egiten duena da odol gehiago onbeatu puntu hortan, ez? Da egiten duena da nolabait hobekuntza bat garatu. Ordan gorputzaia metabolismo konkretu bat dauka etengabe ebaluatzen eta hobetzen joateko. Sistema publikoak hau aldiz dauka fragmentatutako, zatikatutako funtzionamendua, eta horrek zera egiten du. Ez daukala diestole, sistole logika hori modu bateratuan eginda. Ez dakite garretzen da zuen, ez? Horran, erronka nagusia eta lehen animatuta, lehen Fernandok animatuta bota dodanean hausnarketa hori, ez? Ez dela bakarrik RGI enplegu politika aktiboak alde batetik ebaluatu eta gero beste alde batetik gizarte zerbitzuak da horretortzen zitzaidan bebai maite. Ez, Gipuzkoan egiten ari garen lanketa, ez, ebaluazio agentzia horren zorrara begira, ustot hor bateratze baten behar dela edo kriterion unifikazio bat. Bestela ze gertatuko da, erori algarela eskaparateko ebaluazio hortan, eta zergaitik, ez, erakunde publikoen hornitzaile garen entitate, hirugarren sektoreko entitateak kasuko, erakunde publiko ezberdinekin egiten dugu lana. Eta batak ezartzen digun ebaluazio sistema mota batekoa bada, eta beste batekoa, da liberean lehen aipatu duzu, ebaluazioan politika, kultura hori ez dagoela oso datuta, pues oso zaila da bai profesionalizazio bat bultzatzea, edo formazioa bultzatzea, bakoitzak, erakunde publiko bakoitzak, edo sistema publiko bakoitzak, eraz berdinera eskatzen badigu, helburu bera betetzea. Ez, orduan nik bai botatzen dizu, ja, hirugarren sektoreko entitateen ikuspegitik, nola bait, oinarrizko irizpide adierazle batzuk unifikatzean garrantzia, bestela oso zaila izango da, benetan, sistema publikoak edo politika publikoek gorputz batek funtzionatzen duen moduan funtzionatu alizatea, detengabeko hobekuntza batean jarraitu alizatea. Orduan, hausnarketa hau ninoan partekatu guztiokin, jake ez? Elkarrezka dau bilatzen den baita. Guztiz ados, Andoni, eta nik ere orain gai jartzaile papera utziko dut pixkat, eta ni ere eragile moduan esango nizuke oso garrantzitsua eruditzen zaidala sistematizazio hori, ebaluazio bere duen sistematizazio hori, baina horrek ere nik uste derrigorrez aurretik ekarri behar duela interbentzio eta atentzio sistemen aman komunak izatea ere, bai. Oso zaila ebaluatzea oso gauza ezberdinak eta helburuak ez daudenean argi, orduan, bueno, nik uste batak bestea ere ekarri beharko lukeela. Ez dakit beste galderen bate... Metaforarekin jarraituz, batzuetan Fernandoren metafora bat da, kulturaren ebaluazioa berak esan zuen jantzi bat izango balitz bezala, badirudi gure herrian daukagula jantzi horretarako zati asko, baina falta zaigu jantzia egitea. Orduan, alde batetik dago gorputza, baina baita ere gorputzari honi falta zaio ere
jantzi bateratu bat egitea. Agian, jantzi bat lortzen baldin badugu, lagunduko genuke gorputzari gorputza uztartzeko eta aldi berean gorputza uztartzen den enean errezago izango litzateke jantzi hori ondo atondu eta prestatu, ezta? Baina gustatu zaiz, azken finean, bueno, no tenemos el emperador por vestir, ¿no? Eta falta zaio baita ere emperador honi gorpuztu. Oso interesgarria. Bueno, bai. Ni bigarren aldiz hartzeot, baina dakat zurrumurru bat ez, o zertxo baitor buruan, eta Maite, nizuke galdetuko ze, itzein dozu kaso de éxito hitza erabili dozu, ez? Karo, nik ulertzeot politika publikoen azuntuan, ez? Bai enpleguan, gizarteratzean, inklusioan, Gipuzkoa kaso de éxito bat bezala ulertu ezakegula, ez? Espainia mailan gutxienez. Ze ikusten baldin baditugu, hainbat tasa, jendean nola bizi den, bizitza maila kalitatea zein dan, eta abar, urtetan zehar, nik uste dut gauza asko ondo egiten joan diela, baina hori ebaluatuz gero ikusi dezakegu oraindik, eta lehen hitz egiten zanez, Jose Ramonek zatezan, numero agregatuen atzian, jendia dau, pertsonak dauz, aurpegiak dauz, ebaluazio horiekin eta gero, urteak pasa eta gero, eta gauzak, bide relativamente on baten egon da gero, ze ebaluaketa egin dezakegu eta nola hobetu ditzakegu gaur egun ditugunak, pixkanaka, numero agregatu horiek, nolabait irudi hobeago bat emon dezaten, ez? Jakinda, gauzak bide honean doazela, baina oraindik gabezia batzuk egon daitezkela be bai. Bueno, nik esan duanian, kaso de éxito nintzen esaten ari orokorra, osea, nik uste dut bilatu behar degula, zerbait berria martxan jartzen degunean, el kaso de éxito hori, gero, indarra hartzeko, sensibilizazioa ere lantzeko. Nik uste dut egia da, gure datuak, gure zenbakiak bestenak, baina hobeak diala, baina ez gea konformatzen, eta lan handia dakagu egiteko. Arazoa dago justo zuk aipatu dezun horretan, ez dakagula hola ebaluazio globala ditugu zenbaki asko diseminatuta, bakoitzak neurtzen dituzte, momentu zehatz batian aukeratu zana, eta ez dakagu irakurketa orokorra iteko sistema eta datu zehatzak, ez? Eta hori bilatu behar dugu. Zerbitzu guztitan, prestazio guztitan, hortikan abiatuta, gero irakurketa orokorragoa iteko eta erabakiak hartzeko. Ausartak izan behar gea batzutan estutzeko eta areagotzeko, eta beste batzutan kentzeko edo aldatzeko. Hori justo momentu honetan hori lantzen nahi gea. Baina ez dakagu... Kaixo, mila esker jardunaldi honengatik oso interesgarria gertatzen ari zait. Neri ere, badaukatorla zurrunbilo bat, goiz osoan zehar, ez? Eta da pixka bat, lehen Fernandok aipatzen zuen, behar berriak edo sortzen direla gizartean edo ez, jartzen zituen adibide batzuk, ez? Eta gizarte politiketatik edo politika publikoetatik behar berri hoiei erantzuna eman behar zaiela, ez? Ordan, sortu egiten dira egoera berriak lehen ez zeudenak, ez? Alde batetik. Beste aldetik, ari gara asko zentratzen sistematizazioan, adierazleak, aurretik planifikatzea, argi edukitzea nola ebaluatuko dugun, ez? Pixka bat hori dena, ez? Eta
Eta iduritzen zait, askotan ebaluazioak hain zailak izaten direla, guk eragin nahi dugun, ez dakite gauza horietan, ez dakite nola esan, beste faktore askok eragiten dutelako, ez? Hasiera batean agian ezin genituena kontutan izan, berriak direlako, edo besterik gabe gure esparrutik kanpo gelditzen direlako, eta dena ezin dugulako kontuan izan, ez? Ordu, bazakite tximeleta efektua, eta horrelako gauzak ere aipatu ditzakegu. Eta orduan, hor badaukagula, ez dakit, ikuspegi filosofiko, metodologiko batetik, agian zerbait, erronka handi bat, ez? Nola ebaluatu, nola egin ebaluaketak, ez dakit, modu oso desberdin batean edo berritzaile batean, honi, iduritzen zait hor badagola zerbait, ez? Ez dakit azaltzen dudan, ez? Hori, pixka bat, hori nahi nuen jarri mai gainean, ez? Nola egin dezakegun, beste faktoreak, aurreikusi ezin ditzakegunak, kontuan hartzeko edo horren inguruan ze gogoeta egin nahi duzuen. Galdera bat pasa didate, eta uste dut zurearekin nolabait ere lotuta dagoela, nik planteatu duzun, bigarren elkarrizketan pixkat hori bai planteatu nahi genula. Azken finean, politika publikoak askotan erantzun behar diote, edo saiatu behar dira lehuntzen, berez merkatuak edo sistema kapitalistak sortzen dituen arazoetara, eta hor ere badago nolabaiteko zaila da talka hori nolabait konpontzea. Baina ebaluaketaren inguruan, esaten ari zinen inguruan, galdera pertsona batek galdetzen du, ebaluaketa definitzen denean, modelo ideala aurkezten dela askotan, baita legeetan ere, baina erronka baldin bada ebaluazio instituzionalizatzea eta kultura zabaltzea eta barneratzea, ez litzateke ebaluaketaren eredua ere malgua izan behar, ezagutza eta ebaluaketaren praktika behar bezala barneratu ahal izateko, bestela arriskua izan daiteke maila teorikotik praktikora egin beharreko jauzia ezin egin ahal izatea. Ez dakit honen inguruan baduzuen. Adibidez, Mark Balaguerrek esaten zuen bestegunean, 3 bider saiatu ziren, ibalua montatzen. Pertsona bat hasi zen, oso metodologia batetan kokatuta eta hori izan metodologia eta jotake eta kanpora. Beste pertsona bat, produktibidade bat lortzen, osea, ebaluazio gehiago egiteko modua sortzen kanpora, eta gero Mark sartu zen, eta Mark egon zen 10 urte, eta hor dago ibaluaren evoluzioa, ez da? Orduan nik uste dut orain agertzen ari diren hitzak hitz egiten digu komplejidadeari buruz, ez da? Orduan, bai, osea, eredu, osea, nolabait behar dugu marko bat, baina marko hori nik uste dut komunidade bat egon, osea, komunidade aktibo bat egon behar du markoari begiratzen, instituzioaren barruan baita ere, eta gero akademia egon behar du, osea, aktore batzuk egon behar dira, nolabait garante bezala, marko hori ez dela bihurtuko, gauzak errepetikatzeko moduko gauza bat, ala jendeari mina egiteko tresna bat, edo lako zeo. Nik uste zaiena egin degula, erabaki egingo degula, eta agentzia gure kasuan adibidez, agentzia bat sortzea, lanak eskatzen du, baina, ez daka beste misteriorik. Claro, zailtasuna nun dagoen, nola egiten dugun gero ebaluazioa, unibertsoa da oso zabala. Gu, hasiko gea adibidez, zorroan daukagun zerbitzu guztiak eta jungo gea egiten, netzako zer da oso garrantzitsua, ebaluazio jarraia. Ze zabalik egon behar dira ebaluazioak. Justo sartzeko hasieratik kontuan izan ez dezakezun elementu guztik. Ze bestela, hasi aurretik ja zaharra geratzen zaizu. Eta gero, hori alde batetik, eta gero autobaluazioa ere, ze
kultura hori zabaltzen badegu eta autoevaluazioa benetan, ja era organizatu batian eta sistematiko batian egiten badegu, horrek pista asko emango dizkigu. Eta nik uste dut hori eduki behar degula, hola begirada zabalik, borondate horrekin, etorriko ian aldagai guztiak sartuko ditugu, batzuk txertatzeko, beste batzuk bazterrean usteko, baina profesionalizazioa eta talde bateite egotia horrez, independientiak, unibertsitatea hor tartian, hor egotia begirada orokorra eukitzeko netzako garrantzitsua. Eta gero jungo geha egiten, eta jungo geha txertatzen aurreikusten ezin degun hoi guztia. Egin, probatu, egin, eta aldatuko dugu, ez dugu asmatu, ez dugu ondo egin hasieratik hori seguro. Baina oain daukagun egoera baina hobea, seguro ere, izango hala. Bai, ni guztiz ados Maitek esan duenakin, eta Leno Fernandok esan duenarekin, nik uste instituzionalizazioa eta estandarizazioa ez dugula ulertu behar. Hasiera batetik definituko dugu, nola izango den ebaluazioa, eta hemendik ez gara moituko. Guztiz kontrakoa da. Hasieratik kontutan hartzen baldin badugu ebaluazioa, eta ebaluazioa instituzionalizatuta baldin badugu, eta denbora guztian ebaluazioaren ikuspuntu argi baldin badugu, jungo gera mugitzen metodoiek, ze adierazle behar ditugun, eta jungo gera gehitzen moitzen da neinean, ez? Gehiago da, hasieratik eukitzea argi, zein dira politika honen helburuak. Eta nola aurre ikusiko dugu aldan einean, ze neurtu behar dugun hasieratik. Ikusi alizateko gero zer nora eraman gaituen honek. Nik barkatu, agian luzatzen, nik dakadan eskarmentutik esan dezaket zintankan talde horretan ez, naturalki, espontantenoki, bi lantalde sortu zian, bat pertsonalizazioaren inguruan, eta beste bat, ebaluazioaren inguruan, erakusleak lantzeko. Bilak oso zailak. Eta hor dago koska, ze erakusle, esatia ebaluatu nahi dezu? Noski. Ebaluazioaren aldekoa zea? Noski. Pertsonalizazioaren aldekoa? Noski, bai. Gero jetxi. Eta zer da pertsonalizazioa? Ze erakusleak erabiliko ditugu, pertsonalizazioa ematen den edo ez, neurtzeko. Baina, lanari beldurra ez. Nik ezako nuke gauza bat eta da Bai. Horizonte politiko argi bat egon behar dela. Partaidetzaren munduan, partaidetza ez da montatu nire kotxean. Autostopa egiten duzunean baizik eta jakitea nora eramango nauzun. Ez badakigu nora goazen, orduan horizonte politiko argi bat, zertarako nahi dugu ebaluazioa, eta zenolako eragina daukan gizartean, instituzioan, eta zenolako konpromisoak, eta gero malgutasuna. Malgutasuna eta konpromiso politikoa. Mikroa eta makroa. Konkretua eta abstraktua. Gauza puntualak eta gauza estrukturalak. Eta hortik abiatuta, nik pentsatzen dut, egon behar dela hoja de ruta bat. Eta hoja de ruta horretan, malgutasuna handia, flexibilitatea. Eta hoja de ruta horretan instituzioak eta eragileak alineatutak baldin badaude, hobe. Hori egiten da egun batetik bestera, noski ez. Eta horretarako instituzionalizaziorako motorrak egon beharko dira. Eta nik uste du zorionez, hemen ezate baterako dago bezaldi, eta nik uste du Fernandoren papera da pizka bat motor hori martzan jartzen. Eta ez dugu egingo egun batetik bestera. Baina flexibilitateagatik ez. Horizonte politiko bakar bat ez, baizik eta rekorrido, prozesu bat.